Bidaiak informazioa ematera eta aldi berean jasotzera. Halakotan ari dira Nafarroa Oinezen aurtengo antolatzaileak. Izan ere, txikiak handi izeneko proiektua baitute eskutartean eta hizkuntza tipiak. Gutxiengoen hizkuntzak zertan diran Europan, hoi ezagutu nahirik eta aldi berean ezagutzera eman. Berriki Okzitania aldean izan dira eta horren notizi hartu nahi dugu. Horixe izanen da geure gaurko kultur arloaren funtsa. Eusko ikaskuntzarekin batera hemen Euskal Herria Irratian egiten dugun kultur aldizkaria astean behingoa. Beraz, kultura arloan gaur bidaia Manu Gomez izan da, Etxarri Aranazko Andramari ikastolaren ordezkarietako bat, Okzitania aldean ibili dena. Han ere, euren hizkuntzari, Okzitanierari eutsi nahirik dabiltza. Languedoc, ok hizkuntza. Frantzian hor opzioa egin zuten oil hizkuntza hautatuta hori ofizial du, eta geroztik hor Okzitaniako hizkuntzak hortxe irauten dute, lur luze zabalera handia hartuta, baina betire densidade txikian. Hortaz, datorren urrian izanen baita urtero bezala noski, eta Nafarroa Oinezen festa, aurten Etxarri Aranazen, Manu Gomez txikiak handi proiektuarekin joana, eta besterik gabe, ezagutu nahi duguna da, zertara joanak, zer ikasi, eta Manu Gomezen bitartez kalandreta esaten dieten eskola horiek zer diren. Txikiak handi proiektuaren barruan, Nafarroa Oinezeko bi ordezkari eta gero Seaskako beste ordezkari bat pon izan gara. Hango errealitatea ezagutzeu asmoz eta baita ere, gure proiektu txiki honekin. Gure helburua da Euskal Herri inguruko edo Europan zehar dauden hizkuntza gutxituen egoera zein den ezagutzea eta aztertzea, batez ere hezkuntza mailan, irakaskuntza mailan eta ikastolen inguru ikuspegitik. Eta gero beraiek gonbidatu nahi genituen Euskal Herrira bisita baita ere honuntza ekarri. Gure bisitan batez ere apirilaren 30ean egin genuen lan bisita, goizeko 10etan bisitatu genuen bertako pauko kalandretari txikiena, handiena barkatuz eta zarrena, eta han 100 ikasle aritzen dira duela 30 urtetik zabaldu den kalandreta horretan. Ondoren egon ginen, bertako zuzendariarekin lan bilera bat egin genuen, ikastolen mugimendua eta kalendreten mugimenduko esperientzia trukatuz. Bertan ere izan genuen Pascal Indo, Seaskako ordezkaria, eta gero prentsaurrekoa eman genuen horren inguruan aritzeko. Nafarroa Oinez aurkeztu genuen, datorren asteko, aste honetako igandeko herri urrats, eta gero beraiek labiada aurkeztu zuten, eta da beraien kalandreten edo beraien eskolen festa. Horri heldu beharko diogu. Lehendabizi kalandreta beraz zer den, festa hori noiz duten, kalandreta zer esanen dugu Okzitanieraz ikastola? Bai, egia esan sortu ziren Seaskako eredua jarraituz, eta Okzitaniako ikastolak dira. Gutxi gora bera antolaketa juridikoa eta formala iparraldeko ikastolen antzekoa dute. Eta 31 ikastetxeko osatzen dute sarea. Okzitania guztian, ez bihar non bakarrik, Okzitania guztian, kasi Frantziaren herena hartzen duen zonaldean. Eta beraiek, biharnoko kalandretek egiten dute festa bat, horiek egiten dute, labiada deitzen dute, eta da bizikleta martxa bat, 3 egunetako bizikleta martxa, potik atera eta kalandretaz kalandreta joaten dana.
Eta hori noiz egin behar duten? Ostegunean hasiko dira, larun batean bukatzeko. 3 eguneko irtera da. Bueno, hor, bi lerrotan, hiru lerrotan besteik ez baldin bada ere, Okzitaniera esaterakoan zertaz ari garen, bueno, hor Frantzian, Estatuan, ok hizkuntzak, bestea oil, eta esaten da, nagusitu zela zuzen oil frantziera ofizial gisa, baina oso lur luzezabalera handian barreiatua edo banatua legoke edo dago Okzitaniera, ez? Bueno, guk jungera Kalandretetako persona gonbidatuta eta haiek hortaz hitz egiten zutenean esate zuten Okzitanoa dana bat zala. Ez zala biharnera gauza bat eta Okzitanera beste bat. Guk euskalkiak aipatzen genitun bezala, beraiek horrela aipatzen zuten eta esate zuten Okzitania lurraldea edo gutxi gora bera 15 milioi terdiko biztanleria hartzen duela. Eta Frantzialdeko hegoalde gehiena eren bat behintzat hori zala Okzitaniera erabiltzen zen lurraldea. Eta komentatzen ziguten, gu ez jakinak era hortan, baina esaten zuten biharnera edola beste hizkuntza bat bezala aipatzen duen talde txiki bat omen dagola, baina horiek ez dakit, komentario interesatu bezala aipatzen zuten hori. Beti eta, hor zer zanen genuke euskarak eina du, ez? Egin batean estandarra edo batuaren arauak eta adostuak ditu, ematen du adostasun hori ez daula horren beste Okzitaneraz. Baina gero bestea da ere, bere egoera frantsesera, ofizial guztiz ahalsuaren menpean, gainera Frantziak hizkuntza txipien aitortza egiteko oso posizio hartzian dago Frantzia, ez? Zer bizitasuna duen edo hori zer sumatu duzu hor? Bueno, horiek badute benetako, nire ustez benetako bi arazo dituzten, lehenengoa hori da. Hizkuntzak ez diralan legalak, frantsesa ez den ezer ez dela legalaan, eta orduan naizta egoera alegal batean daude, ez ilegal batean, alegal batean daude. Eta, horrek asko mugatzen du, edo baldintzatzen du, bai eskola berriak noiz zabaldu, nola zabaldu, eta, ezagutu izan dugu egoera hori, eta Nafarroan oraindik gutxi arte ere ezagutu izan da, baina horretaz aparte, horren ondorioz edo, badute bigarren arazo bat, eta da, 15 milioi biztanleentzat beraiek eskolaratzen dituzten ikasle kopurua 3.000 ikasle besterik ez dirala. Eta hori da, ikasle kopuruaren 1,5%. Orduan oso, izaera entzutez eta hola, ezagunak badira ere, gero matrikulazio aldetik, nahiko egoera tamalgarrian daude. Orduan zer, beste nekeekin, ez dakit konsolatzerik badugun, edo eta zer sentimendukin etortzen zareten? Begira, guk sentimentua anitzak ekarri ditugu. Ez da, lehenengoa da, harrera izan dela ikaragarri ona, eta orduan batzutan ematen zuen, guk eman baino gehiago jasotzen ari ginela bidai horretatik. Alde hortatik oso sentimentu positiboa jaso dugu. Bestetik, Paskalek askotan esate zigun, berak Okzitaniara bidai bat egiten zuen bakoitzean, 6 hilabetetarako lana egiteko gogoa ekartzen zuela bere besapean, eta egia esan, horiek nola ari diren lanean ikusita hemen lan egiteko gehiago piztutzen da, eta hirugarrenik nik esango nuke, badugula garaia Zilborrera begiratzen aparte ingurura begiratzen hasi ezker eskubi eta denok bat egiteko helburu aman komun batzuk mai gainean jarrita. Okzitanarrekin beraz hor esperientzien trukaketan, gonbidapena ere egin diezue, etortzekotan aldaude, urrian egin behar duzuen, oinazen festara.
Bai, nik ez dut dudarik ordezkaritza bat izango dela. Okzitaniako ordezkaritza bat gure oinezean, eta horrela guk jaso dugun bisita, guk egin dugun bisita edo jaso ditugun mimoak eta antzekoak bueltan ere eman nahiko genituzke. Lehenagotik Bretañan ere ibiliak zeate, edo eta etxarrian aztik norbait hurbildu da, edo karrenago, edo asmotan bat zaudete, beste bidaian bat egiteko? Dagoeneko egin ditugun bisitak dira Zaragozara, Kataluniara eta orain Okzitaniara. Eta Bretañara joatekoa gera ekainaren azkeneko astean. Eta gero baita ere, beste irteeraren bat ari gara prestatzen Irletara. Gales aldera edo oraindik erabat zehaztuta ez dagoen arren, lan horretan ari gara. Ederki, bidaiak probetxugarri gerta daitezela, ez urte guztiko lana da, baina informazio eman, informazio hartu, beste jendekin harreman egitea beti aberasgarri. Azkenean hori nahiko genuke txikiak handi proiektu honekin, ez da, zubi lana egin eta pixkate realitateak ezagutzeaz aparte txikien arteko elkarlana bultzatu. Ogoigarenean, sasoin ederrean, gazteen indarrean, guzien aurrean, sasoin ederrean, ogoigarrenean. Gure aitanta apek zokuratzetik, euskara bat abila bidezu zenetik, oso poetak ez da guztien gainetik, etorkizuna bat gorkatzen gainetik, atzoko
Eusko ikaskuntzarekin batera egiten dugu kultur arloa. Gaurko ale honetan Manu Gomez izan dugu. Okzitania aldera eginiko bidaia eta hor ikusitakoa, entzundakoa, kalandreta esaten diote Okzitanerako ikastolari. Aurki izan dute euren festa, labia esaten dioten horri. Eusko ikaskuntzarekin esan bezala Euskal Herria irratian kultur arloa egin dugu. Eusko ikaskuntza, jakitez.